beste estensio bat ikusiko dugu Chromen erabiltzeko. Benetan nahiko erabilgarriak estensioak eta badago pilo bat. Aztertzen baduzu pizka bat aurkitu alduzue lana errasteko edo gauzak egiteko pilo bat. Jarriko dugu orain traductor de Google. Jarriko dugu bilatzeko lehen bezala traductor de Google extensión. Eta lehenengoan, hor dago azalpen bat, baina honetan izango dugu lotura, esteka. Sakatzen badugu, berriro añadir a Chrome eta berriro añadir extensión. Instalaturik dagoenean hor agertuko zaigu, eta nik hemen badauka zabalik ingelesez idatzetako horri bat, bi eratan erabilan dugu baita ere. Hartu aldugu testu konkretu bat, eta eskuineko botoiaz, traductor de Google. Zabalduko da horria, eta hor bertan izango dugu esaldi horren itzulpena. Egin aldugu baita ere, horri osoa itzultzen. Sakatzen badugu bertan eta traducir, hor daukagu horri osoa itzulita. Eta bere ezaugarrietan, konfigurazioan, aukeratu aldugu, zein hizkuntzatan nahi dugun egitea itzulpena. Badaukagu baita ere euskera, hortik egongo da euskera, hemen, orduan aukeratu aldugu, zein hizkuntzatan nahi dugun berak egitea itzulpen hori. Orain momentu honetan bada gaude informazioak bilatzen, errekursoak, baliabideak eta horrelako gauzak, eta batzuetan ingeleseko horrietan sartu, honekin, itzulpena nahiko ondo egiten ditu behintzat ulergarriak, erabilgarria izan daiteke.